Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 berrogeita 3 minutu igaro diren honetan, Jakak eta Zubizarretak Soriako La Juventu pilotalekuan jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko ligaxkako A-multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Erik Jakarentzat izan da, pronostikoak bete ditu Lizartzarrak 22-6 irabazi du. Erik Jakarentzat gaurkoa lehen norgehiagoka zen lauterdiko txapelketan. Iraiz Zubizarretak berriz, lehengoan Agoitzen Urrutiko etxeari 22-14 irabazi ostean eskuratu zuen ligaxkarako txartela. Partidan jada aurretikan, esan dugun bezala, parioak Jakaren alde nabarmen xamar zeuden, kontutan hartu behar da Erik Jaka besteak beste buruz buruko txapelduna dela, lauterdiko txapeldun ordea baita ere, asko jokatzen du urte asko daramazki goi mailan eta Zubizarretarentzat lehen mailan lehendabiziko txapelketa zen eta horregatik oreka hori ere begiratu beharra dago. Kontua kontu benetan hasieran Zubizarreta erasokor hasi da, lehendabiziko sakea oso ona egin du, pozoitsua batez ere, Erik ongi sartu da partida, baina nahiko eskura botatzen zizkion pilotak Zubizarretari, eta ia da Iraitzek ere behar bada ez duela lortu Eriki guztiz jokoan hastea, baina berehala joan da, Lizartzarra 12-4 iritsi dira lehendabiziko etenaldi horretara, eta hor Lizartzarra da bigarren tantoa egin duen unetikan oso kontzentratuta ikusi dugu, asko sakatu du eta hor minandia egin dio Zubizarretari eta gero gainera sakatu ostean oso garbi zuen zer egin behar zuen, aurrera egin du bere veterania kolpe biziagoa ere erakutsi du, hor aurreko kuadroetan tanto batzuk ere amaituz eta ondorioz 12-3 iritsi da lehendabiziko etenaldira. Bigarren zatian ere gauzak ez dira bat ere aldatu, Jakak asko sakatzen jarraitu du, Zubizarreta bizkanaka, fedea galtzen edo hasi dela esan dezakegu, normala den moduan, eta ezin zuen jokoaren ekimena inondik inora hartu, Jakak erabatan kapean eduki du une oro, eta ezin zuen, esan dugun bezala, ekimenik hartu Zubizarretak, Jakak tantoak distira handiarekin amaitzen jarraitzen zuen, pilota bizi mugitzen, eta 18-4 iritsi dira bigarren etenaldira. Horregia da Jakak 3 akats edo egin dituela, baina ja da lizentzia bazuen horretarako, eta pare bat sake edo luze egin ditu, gero beste pilota bat txapapera ere jaurti du, baina orokorrean etzen hori, Erikentzat esango dugu, lizentzia bazuen alde handiarekin ari zen irabazten, gero Zubizarretako 18-6 zioa zela beste sake bat falta egin du, eta hortxe da amaitu da norgehiagoka 22-6, Jakarentzat egia esan tantoa beraz bikaina, hain zuzen ere gehi 16ko tantoa beraz eskuratu du, Zubizarretak berriz oso jada berez sailkapen fasea hasi aurretik zaila balima zuen, orain are zailago noski. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.